Kaixo, Ibon Etxeazarra naiz, Hezkuntza eta Kirol Fakultateko irakaslea. Eta gaur zuekin, bereziki zuekin, jakinda entrenatzaileak, monitoreak edo kirol hezitzaileak saretela, kirola eta baloreen inguruko hausnarketa pertsonal bat partekatu nahiko nuke. Bi kontzeptu horiek, kirola eta baloreak, askotan lotuta daude, eta oso zabalduta dago horien arteko erlazio estua. Nire kasu partikularrean, urte asko daramatzat eskola kirolean murgildua, eta goraipatzen den erlazio estu hori kolokan jarri daitekela uste dut. Horretarako, argudioak baditugu. Jokabide desegokiak ohikoak dira kirol zelaietan, eta batzuetan baita gatazkak eta iskanbila larriak ere. Adibide batzuk botako dizkizuet, aurrekoa irudikatzeko asmoz. Beraz, ea ezagunak egiten zaizkizuen hurrengo adierazpen hauek. Esate baterako. Neskak bezala mugitzen ari zara, espabilatu! Edo beste hau. Gaurko partiduan ezin ditugu minutuak partekatu. Gaur bai ala bai irabazi behar dugu. Edo azkenengo hau. Falta egin badizu, zergatik ez duzu zure burua erortzen utzi. Honekin guztiarekin, maigaineratu nahi dudan galdera honako hau da. Hain tresna baliagarri al da kirola baloreetan hezteko? Hurrengo minutuetan saiatuko gara galdera horri erantzuten. Eta horretarako, agian kontuan hartu dezakegun lehenengo gakoa, gure kultura motor partikularra izan daiteke. Kultura motor horrek kirola erdigunean kokatzen du. Eta ez edozein kirol, oso kirol zehatz batzuetan oinarritzen da. Eta kirol horien ardatza lehiakortasuna da. Puntu honetara iritzita, autore baten ekarpena izan daiteke oso aproposa. Autore hori parlebas frantziarra da, kirol zientzietan aditua, eta aditu honek proposatzen digu sailkapen zientifiko oso baliagarri bat sailkatu eta identifikatu ahal izateko joko, jolas, kirol guztien ezaugarri partikularrak. Horiek identifikatuz, errazago egiten zaigu aurreikustea zeintzuk izan daitezkeen joko partikular horrek egin dezakeen ekarpenak. Edo beste modu batean esan da, aurreratu dezakegu zelan egiten duen talka joko bakoitzak umearen pertsonalitatearen dimentsio bakoitzean. Bai fisikoan, edo kognitiboan, edo dimentsio sozialean, edo emozionalean. Azkenengo bi horiek, arlo emozionala eta soziala, dira oso bereziki garrantzitsuak eskola kirolaz hitz egiten dugunean. Eskola kirolaren nortasun eta filosofia argia da zentzu honetan. Bultzatzen du atxikimendu emozionala, hori ezinbestekoa da, eta hori doa parte hartzearen eskutik, ezta? Beraz, azterketa lana beharrezkoa da, ezinbestekoa da, identifikatzeko gaur egun eskaintzen ditugun kirol horiek egin dituzten benetazko ekarpenak. Edo, beste modu batean esan da, zein neurritan egiten duten posible eskola kirolak bultzatzen duen edo bilatzen duen helburua. Horretarako, bigarren aditu baten aportazioa oso aproposa ere izan daiteke. Javier Duran soziologo bat da, eta ikerketa lan handia egin du kirola eta baloreen arteko erlazioan sakonduz. Honek, baloreak mailakatzen ditu horien garrantzi mailaren arabera. Eta modu honetan, bi mailatan
ezberdintzen ditu. Bigarren maila batean kokatzen ditu hurrengo baloreak. Esfortzua, konpromisoa eta diziplina. Aztertzen badugu gure kirol eredua, ikusi dezakegu nola pisu handien duten kirolek justu hain zuzen ere bultzatzen dituztela balore hauek. Hau da, entrenamendura joan behar gara, egunero, ezin dugu kale egin, gainera esfortzua ezinbestekoa da, diziplina handia erakutsi behar dugu gure maila hobetzeko, eta garaipenaren bidean mantendu ahal izateko, ezta? Baleorio horietan, orientabidea berriz ambivalentea da. Honek esan nahi du, bai modu positiboan edo negatiboan erabili daitezkeela balore hauek. Esate baterako, talde ultra bateko kideek ziurrazki erakutsiko dituzte esfortzu handia, disiplina handia edo konpromesu handia, ezta? Eta, helburua ez da bat ere zuzena, bai? Beraz, zenbatekoa da balio hauek erakusten duten hezteko ahalmena? Hori da egin dezakegun galdera, ezta? Baina badira beste balore batzuk maila gorenago batean kokatzen direnak. Jarraituz Duranen teoria edo aportazioa, bai? Hurrengo 4 balore hauek kokatzen ditu berak lehenengo maila batean. Beti zentzu positiboan maneiatu daitezke. Modu bakar horretan edo bide bakar horretan. 1. Zintzotasuna. 2. Empatia. 3. Errespetua. Eta 4. Elkartasuna. Birpasatzen baditugu, askar batean ulertuko dugun nola bereziki zail egiten zaigula horiek lantzea lehiakortasunean oinarritutako jokoen bitartez. Agian errazago egiten zaigu lankidetzan oinarritzen diren eta lehiakortasuna alde batean uzten duten jardueretan oinarritzen bagara. Besteak beste, mendira jutea edo erronka motor kooperatiboak martxan jartzea, ezta? Agian horiek eskola kirolaren filosofiarekin hobeto konektatzen dute. Beraz, ikusi duzue ze erronka handia daukagun gure aurrean, ezta? Gure kirol eredua, bereziki eskola kirolekoa, ezigarriago bihurtu behar dugu denon artean. Horretarako, eta dakigun bezala, tresna oso baliagarria izan daiteke jarduera fisikoa, kirola, baina beti planteamendu egokia egiten badegu. Horretarako, dakizuenez, ezinbestekoa da formakuntza. Eta beraz, bide horretan jarraitzera animatzen zaituztet. Eskerrik asko arretagatik eta hurrengora arte. Agur!